Apa, David Kobosnaz, atxondokue eta 51 urtekue. Neure ibilbidien laburpen harin bateikekotan, esango neuke ikasle mugimenduen ibilitekuen nazela, ikasle abertzalak eskutik, gazte mugimenduen bebai, 16 urtetik aurrera, eta eraberien lab sindikatuen, abokatu moduen, alkate moduen neure horrezen, atxondon, bile egintzalditan, hau bigarrena, eta EH Bildun baita hainbat nazio lan taldetan eta Bizkaiko udalgintzako aholkulari moduen. Beraz, zer deketen nik eskaintzeko, nazio kontseiluen egotekotan, arlo eta sektore ezberdinen ezagutza, administrazio bereziki eta herri mugimendu ezberdinen ezagutza, bereziki HTien kontra jardunen nazelako, eta baitebe frackingaren kontrako mugimenduen. Orduan ustot horrek ikuspegi egokiz emango dauztala, nazio kontseiluen ikuspegi propizio eta zabal bat emon alizeteko.